Bueno, ba, orainik ingote, bueno, berdina baina euskeraz. Ez dakit gero honen inguruko galderak edo egin nahi izango duzu ez, baina bueno. 2011garren ekainetik ze, bueno, sartu ginenetik udaletxe honetan, ikusi izan dugu zelan, ba bueno, udalbatza, herritarrek aurkeztutako proposamenak edo udalbatzan eztabaidatzeko proposamenak eta mozioak, ba bueno, ba EAJak ba bueno, bertan eztabaidatzea galarazi egin duela. Horretarako, dino beti iradokizun eta erreklamazio batzorde bat dagola, baina bertan, herritarrek aurkezten da beze euren proposamenak, euren mozio proposamenak, baina hor ikusi dugu, zelan, naiz eta bertan defendatu euren asmoak, euren proposamenak, eta zergatik horiek udalbatzan ez da baitu behar direla, EAJ bere gehiengo absolutuaz baliatuz, bertan bera lage izan dauz bertan, eta inori ezin izan dira horiek udalbatzan defendatu. Zehatz, azkeneko irurtetan, legin talde honetan, 22 izan dira atzera botatako proposamen, herritarren proposamen horiek. Eta horretarako, udal gobernuak edo PNV berak izkutatzen du euren argudioa udal araudiaren atzean. Baina gero, oposizio taldearen denborak edo hitz egiteko denbora murrizteko araudio bera aldatzeko inolako problemarik ez du. Momentu honetan, instituzioa berak, instituzio guztiak krisialdi sakonean dagoz, ari dira galtzen zenbait herritarren partetik zilegitasun apurtxu bet, eta demokrazia gehiago bardenean egia esan da, hemen bizi duguna da demokrazia gutxiago dagoela. Eurek uste doela, udalbatzan gauden ordezkatuta, edo alderdiak gaudenok ordezkatzen dugu hiritarren osoa, eta horretaz baliatzen dire, hiritarren hitzak eta proposamenak eta parte hartzea ukatzeko. Gure ustetan, udalbatza da, parte hartzeko, edo parte hartzea bera hori sustatzeko lekurik aproposena. Bertan, mozioak eta proposamenak aurkezten dabenek badeukielako horrez aurre udal gobernuan dauden alderdiekin eta baita ere oposizioan dauden alderdiekin euren proposamenak eta euren iradokizunak hori eztabaidatzeko, euren kezak bertan plazaratzeko eta horre eztabaida positiboa emon daien udalbatza da lekurik aproposena. Eta horregatik uste dugula parte hartzea areagotzeko mekanismoak ezarri behar direla, herritarren proposamenak honetara udalbatzara eldaitezen. Horren harira, eta guk aurkeztu dugun proposamena, bide horretan doa. Guna iduguna da, alde batetik, herritarrek eta gizartera gilek edo zeinek proposatutako mozioak udalbatzara eldaitezela, eta baitare, Gasteizko udaletxean egiten den bezala, herritarren txanda ezarri daiela. Eta hori dira batez ere gure mozioaren gako nagusiak. Baina gure proposamen aurrean, naiz eta datorren astean eztabaidatuko da, badakigu aldez aurretik alkatetzan gabinete buruaren iritzia eta zeinet da instituzioen formak eta funtzionatzeko erak errespetatu behar direla esan du Andoni Aldekoak. Berak eskatzen du beti instituzioaren ganako edo instituzioekiko errespetua, baina gu galdetzen dioguna gure buruari da, non dago herritarren ganako errespetu hori, ez da nork errespetatzen ditu hiritarrak. Zergatik eta errespetu falta galanta da herritarren hitza galaraztea eta euren parte hartzea ukatzea udalbatzar honetan non parte hartzeko lekurik aproposena da hiriaren gobernuan edo hiriaren nondik norakoan. Uste dugu ezin dela orain arte funtzionatzen dugun moduan jarraitu. Araudian onartzeko aurkeztu ditugun mekanismoekin udal honetan dagoenen defizit demokratiko horiek gutxitzen saiatuko gara eta espero dugu hemendik aurrera hiritarren hitza gehiago entzutea. Oda guztia. Orain adierazpenak edo galderak euskaraz nahi badituzue, perfecto, bestela ustot ere beste gai interesgarri bateko zue agendan. Eskerrik asko.